Ze ni lehenengo, eskolatik lehenengo joan izen ude baten, ardantzara. Haiek karnazeri jokizeren. Ana Mari Berreni, Mari Tallarre dagoen, Jose Mari nedaguna, antxe, 3 plantako etxe bat onzan. Talbon onzan hola bajutxu bat eta nokizeren karnazeri zaiek. Eta Siriako gero zitzen zeitzun, basarrizetan, orduan basarrizetan, gaur egunien majorizeri erostetzen zonetanok. Orduan basarrizetara joate zen karnazeru gero zitzen. Eta Siriako zaldiganien joate zen. Baserriz baserri? Bai, zuk esatu dutuzun igualea joan ara eta orduen telefon horik esan, hemen egon, esan plei guztien esan peregon. Eta joate zinen ara eta esatu dutuzun, txal bateko altxek edo, bat araman gazti joate ziren, en general. Eta joan martitzen nien, igual esatu dutzun, detorte esan zaldi ganien, eta, haunen egunetan niko duguri. Ardantzan, nik horren txeko isen eitzen noan, hori ganaduen zan bedarrak ebai eta 3 behi aukizaitxun berak. Eta gero, haiek eitzen neuen nien, igual esatu zuten. Bajetu zeitzez gero, eguerditzen bajetu zeitzez karroagaz, mataderora etorri. Eta hana kargeu okelie eta karnazerire. Eta narrue, ara, antxe ez zeurin onzan tejabanatxu bat okizegun haiek. Eta berset esan narrue zabaldu, tiretu, luzetu eta josik, lantzine untze bateaz, eta gatza emon. Ez deitzen usteldu, gatza, emoten txake. Eta gero itxe zirin nien 10 edolan, etorritxe zan, jakitxe zeuen erosintxe zeitzun egai narruek, etorritxe zan furgoneta zar bat izete zan, etorritxe zan, eta zeme kilo okindeitxun, eurek berak itxentze zan, numero romanos igual, 30 bada 3x, bustenien, 3 kortetxu. Eta jakitxe zeuen datorrenak, 30 kilos kargeu, beste 25 kargeu, 40 kargeu, eta zumeu eta gero pagetan zen, kiloko edo pageta dutzena, berari Siriakurri bai. Orduan izan zan mataderoa, oine periodiku non dauz, Maria Zunena, beste partiena, antxe beste partien onzan mataderoa. Eta eitze ziren, hone tripek eta zerak, 10 zokigaz eta errekara bota, eta ure garbita zetxun. Hola, entxe, gaur ezin diren, horre gauze bai,